Eibar ekintzaileen hiria bihurtu da gaur egun batez. Lanbide heziketako ikasleek 317 enpresa txiki eta kooperatiba sortu dituzte, eta beraiek ekoiztutako produktu eta zerbitzuak bertara eraman dituzte. Ostalaritza, industria, ileapaindegia, informatika, bideojokoak, negozio guztietako produktuak. Zarelxan oso urrentatik etorria, garri deu baserri lanetako erreminta bat, dala kirten bat roskakin, eta erremintak aldatu daizkio, pala, o, atxurra, o... Leharti bai ikastetxetik gatoz, txokolate bat garatu egu, azukre bako turroie zutxar itxurako zozer, asignatura baterako garatu behar izan dugun produktu bat izan da. Zubiri manteotik gatoz, eta sortu deu gia turistiko bat, mitologiakin lotuta. Ikas enpresa derrigorrezko ikasgaia da lanbide heziketan, eta bere helburua gazteen artean ekintzaileak sortzea da. Ezagutu zer den enpresa bat sortzea, hau da ekintzailetasuna bultzatzea, eta batez ere ba, beldurra kentzea, ez? Zurte, jende, gero eta ikasle, irakasle, zentro gehiago parte hartzen dabe feritza honetan. Aurtengoa 7. edizioa izan da.